Arratsaldeon lagunok, eta ezer baino lehen, eskerrik asko, astea gurekin bukatzearren. Horre oten digunero, eta benetan placer da, Patri, dekon ikusentzule fidel hauei esker, hemen gaude beste urte betez, eta, beste ostiral batez. Baita, ostiraletan, egun berezia dauzkau, ze famatuek bidatze euskue bidixuak, eta eurak proposatze euskue errezetak. Bai. Oingoan, lagun zar bat ekarri du, Odei Jainaga, Xabalina jaurtilaria, txorien izan zen, biok bukatu genuen hemen samia ditzu, lepoko minakin, bera begira eta nik gora begira, kriston, mutia undixa. Eta, berak bideoa bidaldi digu, eta ea ze eskari egiten digun. Ia ba, ontxerak utziko dut, urbildu zaitxez. A ber. Ontxauka. Zen butik buska. Baina, guapua. Eta altua? Oso. Kaixo, Odei Jainaga naiz, Jabalina jaurtitzailea. Eta oin enterratzea bukatu dut. Eta pentsatzen hasi naiz. Ederbasoeko lako jabalinekin. Basurdiak eta oreinak eta geizatuko zituztela. Eta duinko ze puntua akatela, etorri jata burura, ia gai izango zinaten eitzeko lako gizao bat oreinakin. Eta gero probatzeko, Ikusiko gara, espero dut zuen gizaua, gero arte. Ale, taperrak ekarri oso gordeteko? Ekarriot, eta Odei Jainaga jaurtitzailea, eta, berarekin oreina prestatu genuenez, orain gondan, Xabalinakinen nik uste dut, basurdeak hainbat harrapatuko zituztela, eta ni basurde izango banitz, eta Odei aurkituko banuke kalean, beldurra emango liadeke, bere palanka sarrorekin, eta zer baino lehen. San Migueleko kuadrillari eskerrik asko, ze beraiek eiztari kuadrilla basurdea beraiek oparitu digute, eta berei esker basurdea daukau, eta hori du. Basurdea baina era berezi batean, udare saltzan egingo du. Ero azalduko du zegatik. Hau izango da, lehen errezeta, horako gixatu bat egingo dugu, eiza erabiliko du, eta dan azalduko du, eta hau azteko, eta Patrik, hortik tiraka, zer ingo du? Nik soberakin jago lan geratzen bagatzu, Odeien taperran ostien, nik lapurtuko zut, 150 gramotxo edo, da horrekin ingo ditut kaneloi batzuk. Aprobetxamenduzko errezeta. Oso ondo. Hori da gure gaurko eskaintza zuentzako, segi horrezeta eta lehen errezeta nola doan azalduko dizuet. Basurdea mokaduko tamainoan moztu, eta erretillo batean jarriko dugu tipula, porrua, zenarioa, baratxuria, eskaia, ipurua, piperbeltza eta hiltzearekin. Ardo beltzarekin ondo busti eta oskailuan gorde 24 orduz. Udareak zuritu eta kanelarekin eta gurinarekin uretan egosten jarriko ditu 20 minutuz. Behin basurdea marinatuta, atera ingo dugu, barazkiak alde batetik gorde, likidoa bestetik, gatza eta piperbeltzaz ondo haragia eta ondo gorrituko dugu lapiko batean. Atera haragia eta ero bertara marinatzeko erabili ditun barazki guztia botako ditu eta 5 minutuz erregozi. Gehitu bertara haragia eta utzi 21 minutuz erregosten. Haragia pixkat erregozi zaigunean tomatea gehitu eta ardoa botako digu. Murrizten utzi eta gero udaren urarekin bustiko dugu eta saldarekin estali ingo dugu. 2 ordu terdiz egosten utzi. Eginda dagoenean, atera haragi pusketak, txokolatea gehitu, birrindu, sartu berriro haragia, udareak sartu, irekinaldi bat eman eta zerbitzatu. Orduan, udarena berezia izan da zenik, hainbat errezeta dauzkat, basurdea, kuadriako egiten direnean, normalen gixatuan normal egiten dut, ardo beltzarekin da hori. Baina agonitzen hor libur batzuetan begiratzen, ezberdinetan, eta ikusi nuen Martin Berazategik eta Zubijanak udareak erabiltzen zituztela beraien errezetan honekin zerbitzatzeko, basurdearekin. Eta esan nuen, mix bat egingo dut, pixkat hartu dut, eta gero, ikusi nuen Robuxonen errezeta batean honek ipuru baiak erabiltzen zituztena, normalean zuek gintonikian erabiltzen dituzunak, hoiek ere sartzen zituela, eta zen, holako mix bat egingo dut, eta pixkat danetik jarri dut hemen. Orduan, esan dago, hemen daukat, basurdea. Basurdeari indizio dana da, orduan, erretillo bat hartu, basurde hartu, eta ni gustatzen zizkit, ezur atalak eta batzuk hartzea, hemen ezurra dago, hemen ezurra dago, gero haragi garbia ere badaukau, baina ezurrak beti zapore gehiago emango du. Eta beste ezurrekin salda bat egin dut hor. Barazki batzuekin hori gero erabiltzeko. Orduan, hau jarriko du hemen, eta esan dakoa. Marinatzen 24 ordu, beti basurdia, eiza, oreina, berdi zaitu olakoan normalian, komeni da 24 orduz pixkat lehuntzeko. Eta jarriko dugu, tipularekin, hemen dauzkau ipur baiak.
Vale. Horrek gintonika erdez enebro deitzen dana. Hori da, botatzen diak. Hiltze pare bat, piper beltzaleak. Hauek, barrura. Hauek, ipuruak ere, barrura. Eta gero, kipula, porrua, eskaia, baratxuria eta azenaria. Hau, atal handitan moztuta, barrura ere. Eta gero, noski, ardo beltzarekin, hemen pare bat dotila dauzkat, ondo bustita. Vale, eta zigor, zoran mendixan asko ibiltzen zaren ontan, basurde batekin olan topon jozu? Behin baina gehiotan, bakarri noanean, norbaitekin banoa ez zerrez. Baina, eta aurkitu, sustua behin izan nuen, ze eme bat ikusi nuen bere bost basurdekumekin, eta horrekin kontu zibili behar da, emeekin batez ere, eta isilik bestalde erantza jundin izan. Baina, basurdekin, azeria gehiago, baina basurdekin aurkitu izan nahi baita. Eske, azkenian basurdik, eurena nahi daue, defendatu. Hombre, ama bat, ostra, baina danak izakio gure berdinara, Besteko bakarrik eitzen daue, baina egisa da, erne ibili bizarela. Eta egisa da, basurdiak, ez daukiela harrapakaririk, eta ugaritzen ari diela. Geroz eta geixa hau dauzela, joan zen urtean izaben olako neurketa bat edo, eta Espainia mailan zauzen ia milioitik gora, aurtengo bikoiztu inja kopurua. Beraz, pentsau, azkenien, adituek kezkatuta dauzela honekin. Gipuzkoan izan da askunde handiena, goratu ia ze istripu bat egon zala, eta emakume bat olako batida batean nahi gabe bala bat bere etxean sartu zen, eta geldi egon dira hauek, ez dira izak basurdianak, eta astakri bat hasi dira, eta kontua da basurda, mendian egon zen, jenteari, baina ja hasi dira, baserretara gerturatzen, baratzetan da sartzen, orduan izaki molestatu egiten digute. Jana dixa dauen tokixetara urbiltzen dira, normala da bezala, eta azkenean sortze dituzte, istripuak, keskak, eta bebai die gaixotasun ugariko eramaileak. Bera, sortan kontu ondixakin ibili bida. Badau biologo aditu bat, Florencio Markinak, eta bera kope irratian urrengoko hau esan zaben. Agian geroz eta zailagoa da baso inguruan basurdeak aurkitzea. Herri eta hiri inguruetan elikagaiak aurkitzen dituztelako eta gizakiok ez garelako gehiegirik sartzen beraiekin. Karo, jendeak bilurra dauka, eta orduan neurak ez dabe, hemen txenabil, pantxo. Hor, mendian ibiltzen garenok, nola, azkenean, janaria bilatzen, beraien gustoko onjoak eta hor muturra nola sartzen zen, da mendi guztia altzauta nola dagoen, eta, esaten mendian baldin badago jenteari ez dio, bai txikitu egiten dituzte eta hori, baina jente hori bosta sola ez, kontua da ja herrietara eta gure inguruan, gure amane, azkenen gurtetan, gure amane hortura eta gerturatu die eta sartu izan die baita. Ez, nik oinek hauek ingo ditu dana, lehen zuritzekoa, ez dut utzi hemen? Hemen txe. Ingo ditu dana, zuritu dareak, eta egosiko ditut, kanela txotz batekin eta gurin pixkatekin uretan. 15-20 bat minutuz, pixka trinkoa geratzeko, ez du nahi gehiagi egostea, ze bestela gero, saltzen jarri behar ditut hauek, basurdearekin batera, jainda dagoenean basurdea, eta ez du nahi puskatzea, ez du pure bat egitean nahi, Da holan osorik ez dituz hauek osorik ingo ditut, eta gero bai behin egosita daudenean, basurdea inda dauenean, hartu, hasiak eta laurden eta moztuko ditut, eta hasiak eta kendu ingo dizkiet hauek. Ondo. Guzti honei aurre itxeko ez, basurdean, ugaritziai aurre itxeko instituzioek, esan daue soluziorik garbilena edo, izango dela eiza. Ez, azkenian, lehen basaukien otxuak eta hartzak horrei aurre itxeko, garai baten, baina gaur egun ez da usain beste, da bera da erregin edo errege. Baina antza, beste elkarte batzuk bai badauz, eiza ez jakenako lan soluziorik onena pentsetan. Nik enakixen detai hau, antza, basurde M bat izeten da bera taldeko liderra edo, eta feromona batzuk askatze ditu, beste taldeko gainontzeko emiak, hotzal jartzetik ikidinez. Ez jartzeko alta, nik hori enauken entzun da. Edo aktibo edo deitzen da bezala. Eta orduan, alako bat hiltzen badozu, multzo horretako bat, bestiak batean aktibo jartzen die, eta orduan, itxe dozu justo kontrakua. Ume gehiago aukitzie eta basurdiak gehiago eitxia. Hori ikertu da. Nik aurreneko aldien zutan eukana, eta ia da, ez da, gaina, ume pila dizate dituzte basurdeak,
Eta, bueno, orkatzak ere bai, orkatzak, gertatzen da gaur egun, orkatzak ere pila badaude, baina orkatzak, bueno, beldurtuagoa dira, eta ez dira gerturatzen horren beste, eta egia da lurra ez dutela txikitzen basurdea beste. Orduan, bueno, gehien bat gure inguruan basurde iza pila bat ikusten da, eta gero eta gehiagora jundan zerbait da. Eta, bueno, nik beharrezko ero, baina egia da, bueno, gaur egun ez daukatela inungo etzairik, eta bueno, pilo bat daudela. Eta eizan ostian, bueno, basurde jana, hemen txorineko errezeta jarraitzera, eta egia da, bueno, badala aragi bat, potentia dana, eiza aragisa guztau gatzu, zapore, bueno, sakona dauka, eta proteinan ugari, koipia bebai badauka, baina esaten daue, ez dala holan aragi bat asko kontsumitzekoa be, kolesterol maila be altua dauka. Guk aldertatik ez dauko garazorik. Ez dauko garazorik, egia da basurdia jaten dela, olako egun berezixetan, oso noixian behin, ez da gauza bat astero jaten dozuna. Igual xabalinak indabilen horrek bai, baina... Guk egin genuen amaten, kuadriako baskari bat egin genuen basurde jana. Izan zen dana basurde, eta kontu izan zen, oier gure kuadriakoan baserri inguruan, horako batida egon zen, eta ez da izema sortxira rapatu zituzten, eta oiarre kriston arpegi bat daukat, eta jontzan bere gana, eta hauetako bate nire baratzean sartuko zan seguru, eta hartu nahi duzuna, eta pum, hartu zaren bat, eta nik egin nuen dana, egin nuen solomoarekin karpatxio bat egin nuen, gero azpizuna jangen duen tatakiera holan gutxi egin da, gero zaietzekin paella bat egin nuen, oso goxua, gero besteak isatuen egin duen, da egin duen, basurde jana, eta dana, postrea izan ezik, dena zijoan basurdearen inguruan. Beste, ez da izer eta gehiago ere egin nuen, naiz goratzen zein zen, baina, bueno, ez jokua emoten dau. Emoten da jokua, basurdeatek ematen da. Bueno, esan dakoa, hemen daukagu, gure basurdea marinatzen, udareak 20 minutuz denbora jarriko diot. Da, kanela usaia bapatian etorten dana, Bai, baina zukerrerik ez dio bota, eta jenta esango da, baina aragiari kanela, bueno, hemen erabili du kanela eta vainilla eta aipatu dugu, hone txabal masaietan da pila bat, gero eta gehiago gixatuetan kanela ondo geratzen da, orduan, ez da inungo altrez eskeria, ez probatu. Ez da, behitu, ez da bota da, gurina. Ze honek, gurin honek gero, ur honi emango diolako krema puntu bat, eta hori gero, basurde egiteko erabiliko dugu. Kontua da, bakizu, guk hemen, errezeta egiteko, ekarri behar izan dut, basurdea, gordinik, ekarri behar izan dut, 24 ordu marinatuta, etxeko lanak beti. Hemen daukazuela, eta oin inbar duguna, iragazi eta barazkiak eta ardoa alde batetik, eta aragia bestaldetik. Eta jongo gara, aragia gorritzen, gero kosinatuko dugun ontzi honetan. Osondo. Bueno, egia da, ikusten duzuen bezala, txorienen espeziak erabiltza ditugula, erretat desberdinetarako, ez? Kanela, madarixen dako lan eizaiteko, baina arroz esne baten dako bebai, bainiakin berdin, eta ipurua, edo lehen aipatutako enebro baia hori, erabiltzagu gintonik handako, baina bebai basurdia itxeko. Honek baiak diolako bolatxo txikitxo batzuk beltza, piper beltza moten dago, baina apurtxo bat handitxago die, eta egia da, garai baten erabiltzen ziela medikuntzan, holan infusioak eta espezie gehiena moduan, nik uste dut. Sukaldaritzan be, baina nik uste dut gaur egun danok ezagutzen dugula, koktel gintzan eta gintonik munduan eta asko erabiltzen dalako, ez? Normalean koktela, ginebra apurtxo bat, gero tonika apurtxo bat, eta hori gero ontzen da, bakitzu gainera gaur egun esjakula holan, edalontzi baten izotzagin da gustaten, limoizati batekin, kopa honditan, horrek Macedonia da ematen da hau lusoker zatitxo bat, gero ipurua, gero ez dakize osto, da, honeri autoreko... Kopa dela kasa ematen dute batzuk, Patria, ematen du, hainbeste postia Macedonia jandu da, ostra, ni enaiz, holako kombinatu zalea, baina batzuk ikuste dituzu, ze bota dituzu? Eta batzu gaur egun, atzaldeko seiretatik, zehointxe bakitzu, gaua jetxidala, baina tardeua, arratzaldeoko, juerga edo, eta hor ikusten oso, eta hortik erregea da, gintonika. Ginebra, bebai, ipurutik dator, azkenean, ginebra egiten da garagarrakin edo sekaleakin, da holako patxar bat egiten dana, baina gero aromatizatzen da ipuruakin, ipurua holanderrez Genever da. Eta orduan, Geneverretik, Ginebra, da horti dator etimologikoki. Beraz bai, baina historian zia sukaldaritzan, erabilizan dugu eizan, eta gero Frantzian beba iparraldian, badauki errestapare bat gaur egun txukruta,
Alemanian txokruta, eta bertan ipuruak inontzen da bien momentuan, beraz? Nik etxean egin nuen behin txukruta, piperbeltza aleak eta botan iskion da. Alatabe, esaten da, gutxi bota bihotzazula, asko jota 6-7 ale, oso txikituta, ze bestera zapori, igual, ondatu itxotzula errezetia, ez? Karo, kontua da, segun zenbatentzako guk hemen basurdea, 5 lagunen dako daukau. Hor bai. Orduan, horrekin jokatu zazue. Batero, segun zenbatentzako, ero, hain behar duzuen Macedonia zenbatekoa dan, horren arabera. Bueno, hemen, gero, erregozteko, platertxo bat egarrika dira zo, Patri? Bai. Ardo hau, zera? Platerre zapal bat, hau jartzeko, gehien bat. Hau jarri behar dute gainean, eta ez ikintzeko. Bai, hori xebera. Eskerrik asko. Hau, hemen, eta hau, geroko, barazkiak erregozteko. Bai, puru haulan, bitxikeria bezala, bakitzun nun erabili izan zen? Nun? Hau, izurrite beltzian, Europan egon zanean, 14. mendian, giroa purifikatzeko erabiltzen zen, baia honen, zuaitzan edo zuaizkan ostuak, horrek erre iten zien, azkenean, purifikatzeko. Edo giruai, osasungarritasuna bueltatzeko. Usaia eta hola pixea behar bitzeko. Bai, hori da. Eta holan, oindala urte pila bat, Kristo ondoren lehenengo mendean, Romatarrek konparatu zabien piperbeltzakin, piperbeltza momentuan zan, belar usaintxu edo espezia preziatuena, eta batek, Marco Gabio Apiziok, gastronomo erromatarra izan zanak, berak esan zauen, piperbeltza baino geixa gustatzen jakola, eta orduan, garaiko influenzerra zan ontan, ipuruak gorain zauen. Hori bai, nik badakizu beti esaten dana, Patri, eta txorienen behin baino horietan aipatu dana, ipurua etxean enaukan, ipurua aurkitzea oso zaila da, erostea badago, ekartzen izuten olako poltsakadak ipurua dauka hainbat arratzaldeotarako, hainbat gixatu egiteko, orduan, hemendik aurrera, jun pentsatzen, errezetak nun ipuru erabili behar duen, ze uste dut ipuru hor izango duela atzekalde hortan, denbora luze batean. Mutil, urrengoan, zure herriko tabernara joen da, esaiozu, tabernari xai, laguna da nahi. Eskaini ez, eskatu. Mangozta zuelako 10 bat edo. Ja, baina, zitzaidan, momentuan, ez dakit. Bueno, erabiliko, atarako zagolan zehose. Gatza, piper beltza, eta batzuk irinetik pasatzea gustatzen, nik ez ditut pasatuko irinetik. Hartu, zu bizian ondo gorrituko ditugu, eta gero, kanpora berriro. Eta hemen, erregoste jarriko ditugu, marinatzeko erabilitako barazkiak hemen dauzkagula dagoeneko, iragazita. Oso ondo da, zigor, ze sentitzen da, Odei Jainaga hemen etorri zanean, oindala 7 urte 2018ko iraien, urte batzuk pasada, eta 21 urteko gazteura, gaur egun ikusten zuelan, eliteko kirolari, modelo, telebistako aurkezlera, ze sentitzen da? Hortan, denbora pasada da, eta... Maizu oso ona izan zuela telebistan, ikasi zuela oso ondo, eta horregatik iritsi dela horrengora. Hola, ni, arro, nire, matxin salto txikia deitzen diot. Txikia ez dakit txikia dan, Hor konturatu nintzen ni altuen itzela. Ni beti... Gora begira, ez? Nire txikitasunean handian nintzela, baina hor gatu nintzen beta txiki, Nik bidixua ikusi dutenian... Super jatorra. Ikusagako, eta bidixua ikusi nahen ezanaen. Zeman, neurtzen dagoenek? Asko? Ez dakitzen bat, asko. Bueno, berakin egin zinuen orein karpatxoa, olako tomate ospinolio batekin eta gazta ketuakin, oreinana. Eta xabalinakin, egia da, basurdaren bat, ez? Eizaleikela. Berakin brometan baduz esaten genuen, gaizki iten dala. Gaur egun xabalina jortik eta gaizki iten dala Olimpia jokoetan. Izan behar zu hemen, eta bestaldian Italiara. Italiarra? Bai, ero berde izai, frantzerra, ero beste estatu batuarra. Eta hartu da, eta finalera iristen da bizirik geratuan bakarra. Bata bestean aurka, horrela, garai batean, hola, San Xabalina hortiz etorren ez, gerrako zerbait zan. Nik ezakit gaur egun oso politiko gizuzena den hori, zigor. Berak eta bromaten esaten, bai, gehia batzuk gogoa. Brometan, Brometan, oski, mesede. Baina txantxetan hori esaten, ez? Bai, batzuk, ni jarriko nitxuzke aurre hortan, da, mekagoen, enuke faiatuko, eta. Egia da, holan, errepasatzeko apurtxo bat bere ibilbidea edo, beraz izan Eibarreko kirol elkartian, atletismoa itzen, baina segitxuan xabalinan espezializatu zen, eta, marka pile bat ditxu, 20 urte bete aurretik, lortu zauen Espainiako xabalina jaurtitzaile onena izatia, eta hainbat marka dauzka,
84,80 metrotakua, 2021an. Hau nixena. 84 metro, osea, pentsa, ozen badien, Patrik, usten duzu ETV-ko sarrera nun dagoen? Bai. Ezea. Osea, bera hemen dago eta araño botaten zu, gutxienez. Gero nina bolako, laku baten edo erreka baten arritxa botaten da, edo txakurra makila botaten da, txakurrak baitza ozta, horraino bakarrik. Gu badakizu, arautzen iten gendula txapelketa, ez? Arautzen zautzen zu, eta urtegia dago, eta eskalatzen da, ondoko atzeko paretetan, ez? Eta hartzen gendun, eta ber, nok urrutien bota. Eta, betio, ni txikia nahi, baina harri botatzen, urrutien palanka hona daukat. Baina, gaur egun kirol bakotza badauka fisiko bat, eta da, xabalina jaurtitzaia, dana dela, besori luze egin da. Besu, altuera, da, zabalera, eta biosu. Bueno, odei izan zen bai, Joko Olimpikoetan 2021an, eta, azken urtietan, badabi, lolako sorbaldako lesio batek, si puedes programan, baina gero bai, primeraren piztien artean programan. Zu gainera ikusi izan dozu, Nik enekien, sartu nintzen, duela ez daite, jabete batzuk gero. Eta ikusi nuen, aia ematen duela jokua, bera, eta horri bilida, Afrikatik eta Amazonasen da olako hango piztiakin eta, saltzen dizute burrukan da hori, baina zait, egia da gero, telebistan dana egia da, baina berarekin hitz egitean nahi dolan, kontatzeko bisat abentura hori. Kontatzeko apurtxo bat, barruko salseuek da kotilleuak. Bai, nola izan dan hori guztia, ala ere, nik, lehoi bat izango banitzen ero, odei ikusitan bezaldean olako, errespetua ematen duen mutil bat, errespetua. Eta modelo lanetan zuk ezagozuna, beraz, taperra itxeotzu, modelua, etxako moukua, gero ikusi dugu jatorra. Asko jaten da, Asko jaten da. Bai, orduan, hobe da honi gonbidatzea, ez dakit, kotxe bat berria erostera jatera gonbidatzea, baina nik abisatzen zut, hortan ez dait. Bueno, batean bote egongo da. Ziur ezkako la falta hablan, kandidatari. Eukingo. Bueno, azkenengo... Bere bizitza pribatua ja... Hemen saltzeoa. Hori ja hemen ez da bezala. Baina saltzeoa neurrian, eta honi ingo dion saltza. Saltzeoa basurdian abakarrik. Basurdiari ingo dion saltza. Eta saltzak basurdiak eramango dauena, gainera, txokolatea. Oindala gutxi, zigorrek egin zauen mole poblanoa eta txokolatia tartian sartu hauen. Inditxigunean, masaiak, eiza platera, kolako haragi gixatuak, luziak dienak, txokolatia beba erabili izan dugu, beraz, ezin dozue sorpresarik hartu, ze txorienen bada osagai bat erabili izan duguna. Bai, beti, eizari eta osoikoa da, ez bakarrik eizari, gixatuei ere, garai batean, nik txokolatea beti ezagutut, kolorea emateaz gain, ematen dio lako textura ezberdin ematen dio, zaporia bebai, ze gozo ikutua, baina mesedez txokolate beltza, ez neduen txokolatea ez da, txuria ez da ere. Hombre, txuria ez da, okorrituko jako norbaitxei, baina bai, komida, 170 baino altua hoa, edo 185 baino altua jartzea, eta batez be, azkenengo momentuan jartzea, hasieratik saltzan, ze azkenean ez dugu nahi kakaoan propietateak eta bebai galtzea. Erriten da. Bale, hemen, jokatu, bintxe, holan, egurrean. Barazki guztiak eta espeziak, bertara, eta hau pixkat, erregozi, eta hemen itxatzi zaiguna, barazki hauek altzatu ingo digute horrein. Eta egia da, nik txokolatiana, probau izan dugula hemen, oiaskuakin oindala gutxi, joan zen hastian, eizakin, txarrixakin, baina ez dotena probau sekula da, hau, Katalunian, eitzen daue, edo eitzen omen daue, plater bat, oiaskuakin, oiaskua txokolatea, baina gero otarrainxak edo bakaiaua saltzake. Nik ez to probatu hori ez da. Bitxia kombinazioa, Bai. Bakaiaua, oiaskua eta txokolatea. Horre dio lan, probatu dute, ez dakit, bizkaita saltzarekin probatu dute inoiz, pilpilarekin bakaiaua, ez dakit, brandada bat, ez dakit. Hoixe, hori da, holako, ematen dago erronka bat, ez? Esan 3 osagai holan ez daukenak zerikusirik euren artean, da ingotzu plater bat da bateko, oiaskua, bakaiaua da txokolatia. Bat tira, badau bat. Nola esan, bazeukan lehen saio hau ETV Davidek, eta horre egiten zuen, Guarrindonga da, korrek. Zikingerien atala, ematen du horko errezeta bat, ero horko erronka bat ematen du. Bale, hemen, erregoziko ditu, oin, barazkiak, basurdearekin batera, udarei
ez dakila hemen, horremesteko ipe botatzen. 7 minutu. 7 minutu falta zaie, eta esan dakoa. Lehenko duguna da, ardoarekin. Hemen gorde dugun ardoarekin bustiko dugu, hau murrizten erdira utziko dugu, eta gero behin murriztu denean, udaren ura, eta ikusten modut, ez estali, salda daukat hemen. Basurde salda, bere zurrekin da, barazkiekin egindako salda. Hartu, tomate ere botako dio bertan, eta gero gixatu bat. 2 ordu terdi gutxienez behar du haragi honek egiten. Jun ikusten, lapiko azkarrean ordu betean ero izango genuke, baina ala ere, bueno, aukeran, plop-plo, ero xoe, eta emeki egiten aukera baldin baukazue, eintzazu horrela. Lan guztiak aurreratu dizkizuegu, eta hemen daukagu haragia dagoeneko biguna dagona, eta hemen daukagu likido guztia barazkiekin. Udareak ere hartu ditut, laurdenetan moztu ditut, eta bertan jarri ditut, eta oin ingo duguna da. Birrindu, txokolatea gehitu ondoren, hau da, txokolatea gehituko du bertana, era birrindu ingo du. Saltza gainetik, hor udare bat utzi dizuet hemen, gero erakusteko ero nahi gauzue. Eta ipuruak baiak eta horrek bebai? Bebai, dana, hemen, dana barrura, eta gero iragazingo dugu, eta, bueno, saltza fin bat lortuko dugu. Listo. Ni egisa da, txikisa nintzenean, holan, basurdia eta jateko, karo, nire imaginazioan zan Asteriz eta Obelizen bezala, holan, urduntzarian. Erreta horre, Erreta, bai. Gainera, holan, txikixauak ziena, petza da txikixauak ziena, ze Obelize bakarrik bi jaten zitxun holan, tranquil. Obeliz bera zan handia. Karo, da horrekin konparata, ez? Horrekin, orduan, basurdia txikisak guzti ziren, baina, ostra, basurde bat holan erreta jateko. Bueno, galdetzeko, bati baino gehiago bere kotxeari ze gertatu dugu, zain. Bitu, hor urkiolan jarri dituzte, holako detektore antzeko batzuk, eta holako zarata atatzen dute, eta gauian, daude bide bazter guztian, eta basurderen bat, holako animalien bat gerturatu eskero, holako zarata bat atatzen dute, izutzeko hauek. Alarma bat edo bezala. Bai, eta holan bildurtu egiten dira, eta ez dira gerturatzen errepidera. Nik enekin zertako zen, aldamenetik ni pasatu nintzen, da nik jaro basurda tamaino daukat. Bai. Ikena da, zeletxera hori, eta gero kontatu ziaten zer da zen. Osa, basurde bezala identifikatu zotzuen? Bueno, bai, ez da hit, biankako animalia txiki bezala, ez da nola. Bueno, saltza bertara, txokolatea pixkat etorri zain, sudur zuluetara. Niri bai. Hemen daukagu. Eta orain, ikusten duzu, lehen horratik esaten izuen, udareak gehiegi ez ditula egosi behar, ze bestela hemen gero birrindu ingo ziren, eta bado jentia, fruta honi zagarra eta botatzen diona eiteko garaian, ze gozo puntu batek ez dio kalterik egiten, eta normalean guarnizioak honenak, bueno, gaztaina pure bat, ero olako mazpasakik ero olakoak behiten dira, legunien aipatu nituen honek tipulatxoak ero hone frantzesak, ero tipulatxak ere botaldizkiogu. Ola txikitxoak. Olako edo zer jarri aldeo, orduan, honi. Irekin aldi bat, eta ningo duana, bitu. Nik uste dut, hemen salda pixkat gorde dut, baina ez dio botako, nik uste dut horrela, bere hortan, honi egurra emango diot, hemen, tope, eta udarea, esan dako, hain behar zaiona da, laurdenetan moztu, eta hasiak kenduko izkidu, eta horra barrura. Ondo, bat bukaeraraino. Hau utzi dut, gutxoen jendeak ikusi zezan, zer egin dugun egin arte, baina esan dako, alean izan da hori, horre erregosten egondan haragi guzti horri tomatea bota dugu, ondo nahasi, gero ardo beltza lurruntzen utzi dugu, hau lurrundu denean erdira saldarekin, udaren saldarekin busti, eta horrekin 2 ordu terdiz egosten utzi. Batzuk basurdea gaztia bada denbora gutxiago, eta zarra bada gehiago. Orduan, horrekin jolasten jongo gara. Eta, Asteriz eta Obelizen komikela isen oran fansa zinen? Dana dauzkat. Dana dauzkat? Gaur egun atara dituzten berrik ere, badauzkau, dena dauzkau. Da, kuriosidadia badukatzu zein dan hango herrixa holan Imperio Erromatarrak inoiz konkistatu ezauen galdiako herri txiki hori? Indutela ikerketa bat, eta badakitela zerri segainan, herri hortakoak ere, neiko egoskorrak omen direla entzunda daukat. Bai, errebeldeak. Eta badau Bretaniakoan herri txikitxo bat erki deitzen dana. Bai. Eta esaten dago han omen dala. Han omen dala, inspiratua edo.
Bitxo. Ze, bai, betako herritarra, beti izan diolan erresistentzia. Vale. Bai, eta ara nahi badozue, Juan, turismo etxera, are fineko ondartzak, gastronomia oso ona ziur, eraikin historikoak, Basurdia ez dakitara dauka dauen, baina, Basurdeko errezeta, hemen txetxorien. Inguru horietan mendi askorik ez, dana oso leua. Leuna, dana, ez dago dola mendia, baina toki polita, Honek berez badakizue eiza kontuak eta hau bihar osoago dago. Guk, eta honek, baina 10 minutu lan zapore guztiak gustartzeko momentuan dastatuko dugu, baina esan dakoa, eiza kontuak 10 minutuko, 15 minutuko irekinaldi bat eman ondoren hartu eta hurrengo egunean hobe egongo zan hau. Baina guk gaur dastatuko du. Ontsu erdan. Bai, ontsu. Zatik ez. Eta egia da, honek ikuste dutan nian holan sukaldaritzeko lehiaketak eta zelan dauen epaileak dauz, ez? Eta batek itxau plater bat, igual oindala, bi urte ez, baina 2 orduin jauela, eta hotza, da esaten atza. Eske hotza dau, eta eske eskatzu hainbeste gustauko inberri bezala. Eta mutiek esatetza, bitxu, ni sukaldari xanaz, eta esan neike, hau ondo dauen, naiz eta 2 orduko sinauta egon, da hotza egon. Da hau be, zuk badakizu, ona dauenean, zuk badakizu, 15 minutukin igual, apurtxo bat ona egongo da. Baina, ondo injaba dau. Gauza batzuk egia da egun batetik beste asko, eta nabaritzen da, ontzen diela, eta gaina olako saltza kontuak, Koiarako platerak. Bai, gixatuak direnak, txipiroi batzuk ere, urrengo gunean nintzako hobea daude. Baina horretako pazientziek ez daukagu gunez, eta bihar larun bat adala, eta jai nahi dugunez hartu, hemen daukazue gure Basurdea udari saltzan. Esan duzu eta pertsoen batera ekarri duzula, ez? Naiz eta bixar zapatu izan, eraman gau, ez? Patri, txorien izan gara egiteko hori, erakusteko ze ekarri duen. Ekarri du gordina marinatua eta eginda. Bai, ez hau dut, igual. Basurdea daukagu, denbora luze batean basurde jaten ibiltzeko moduan. Odeientzako, bere bikotea ez dakit daukan, bikotea entrenamendu lagunentzako, zuretzako. Zerontzako, nik ez hau dut, bieko nahuela gero aputxo bat, nire errezetarako, bale? Bale. Hemendik atarako, eta... Eskaia. Nikolan makatzakin sartu dut, batera, patata bat izango esan bezala gixetua. Dau? Gustatzen, kombinazioa. Oso ona. Eta saltza da, ez dago fuerte, osatzen, boa, iza! Ke ba? Oso fina dau. Oso goxua benetan zigor. Eskari oso. Odei guztako jako. Hau padei, eutxizei horri, eta beste ideia nahi dauzut? Kaneloiak. Kaneloiak. Basigor, hau gozada bada. Ja dana daukaten ja? Pasta gozixa. Zuk utzi oztasun Basurdia, oi asko erre bat ekarri naben holan etxetik soberakin bezala naukala, eta bakarri falta bat bexamela ikia. Bueno, bexamelain muntatu dena, laberatu, despentsatu, hemen, hola nahi da, etorriko da. Almen hori eukiko banauen, baina ez daukat, eta orduan errezeta bat jarraitxukot, eta errezeta hau izango da. Bexamela ingau lehengo gurina, irina eta esniakin. Horrei aragisa botako zau, Basurdia eta oiasko errea, eta horrekin bilduko ditugu kaneloi batzuk. Kaneloiak labeko erretilu baten jarri, gazta gainetik eta gainerreko ditugu 5-10 minutuan. Da hori, bexamela, zenbat aldi zen jau txorien, alatabe, ikusi nahen lehengo gunean, esne gainan da onduan, hor esne gaina saltzen da biela eta krem fresh hau esne freskoa. Saltzen dute, bai. Bexamela einjakua da nik ezatea. Norek erosten da baina? Baina bexamela egin da, pilpil saltza egin da, bizkaitar saltza egin da, txipiroi saltza egin da, pila bat gauza, gero eta gehiago, eta hau gehiagora jungo dan gauza bada. Hemendik, baina ez, hau grabatuta geratu da dila, hemendik ez dakitzen bat, 20, 50, 100 urte barro esango da. Eta den garai batean, jendeak etxean bexamela egiten zuen. Baina, Patri, jogurra gaur egun egin da erosten ditugu, ez? Jogurra hauza da... Jogurra jendeak etxean egiten zaben lehen, Ja, baina... Ogia denok erosten du. Lehen jendeak ogia etxean egiten zuen. Gaur egun
pentsaezina iruditzen zaigolako zerbait. Eta holako gauza pila batzuk, eta hemendik urte batzutara, eta haragi bolak programa batean urtean itxezituzten 6 errezetata. Baina, daude horren beste, eta intastatzen dituzte eta. Behitzen gozu txorienen aieran. Bai, hori da. Pila bat agetu gagotzu, haragi bola errezetak. Eta hori, Patri, etorriak gelditzeko, eta gerota jende gutxiok egingo ditu olako gauzak, eta salduko dituzte kaneloiak egin da daudela betegarriarekin, bakarrik sartu beharko duzula, ez dakit, ze labero ongo dan garai hemendik urte batzu barro, baina hor, momentu batean egin da ongo direla. Hori da. Orduan, bueno, ez dakit, erreste aldera, ero egia da, zure egunerokotasuna nolakoa da, olako gauza batzuk, noizean behin ondo etorri alde dira, baina guk beti hemendik eta sukaldaritzako programa batetik zer bultzatuko du, mesedez, kozinatu etxean, gauza batzuk bagian komplikatu dira, baina egunerokotasunean egin dinan eltzekariak eta hoiek, mesedez, inditzan guk etxean, merkeagoa dira, osasuntxoagoa dira, gure autoestima altzatzen lagunduko digu, hori garrantzitsua da. Baina, hau nik egin joz da, olako. Hori, baina, benetan, hori, umeekin nik beti, eta funtzionatzen du, ume batek ez bazaio gustatzen, eta hori txorienen egiten genuen. Etortzen zirenen lehen txorienera, ekartzen genituen hilean behin erretzeit umeak kozinatzera. Eta ez dakit zer ikusten zuten zerbait, hori ez du nahi, eta beraiek kozinatzen bazuten, prestatzen bazuten beraiek, gutxienez probatu egiten zuten, da esaten zuten. Ostra, hau nik egin dut, eta arroa jotezien ama gana, eta behitu, hau, eroaitan, nik egin dut. Eta janiten zuten, eta beraindako, ez dakit. Are gehiago, umiak igual, gurasu eman da, gurasuak esaten badau, behitu, ez gura, igual esango da, bitxu, nik amaio berdina itxen dut. Bai. Bai, bitxu, ez da txarra, terapeutikoa. Hori, hasi barren nizemeari egiten duenean, pizza egiten duenean, pizza, ez du nahi. Jakiteko berak, zer sentitzen duenik, hilarrak egiten dizio danean. Zuk pizza esposu jaten, berak esango dau, niretako gehiago. Hori da, bai, ez dira kejatu kortan. Hementxe, zuken jako basurdia, oi askoekin lusatu ingot. Oi asko errea aukat, saltzan, beraz, biak nahaziko ditut, eta gero, hementxe, koiaratxo batekin, joango gara, bexamela, gutxinaka... Betegarri egin, ez? Farsa bat egiten esaten dana, ez? Hori da, da gero honekin bete, kaneloiak, lasaña bat, piperborro bete batzu. Baita, bai. Hori, bie duguna. Kontua da, gaur, bigarren hemen Patrek, berrerabilitako ero plater bat ingo, hemen sobratu zaigun egiteko. Gauzak zenbat berotu, eta hori jendeak askotan galdetzen du, hau, zenbat aldiz jandako zerbait, urrengo gunean berotu, gauza botestitu gingo, sobratzen dana ez du botako, baina egia da gauza batzuk berotzeko garaian komeni dala ondo berotzea. Hau da, bigarren, oskailuan gorde, garrantzitsua da, oso garrantzitsua, egiten duzuen edozer jaki azkar ostutzea. Hori nahi nahizkoa da, hartu eta oskailuan sartu. Ez daio oskailuan lan pixkat egin beharko du, baina jakiari ez dio ezer egiten. Gauzak ostu egin behar ditu lehen bailen. Eta ero hurrengo gunean, ero bi egunetara jan behar dugunean, ondo berotu, 70 gradutik gora hartu behar ditu eta gutxienez 15 segunduz. Hau da, eta denean, ez bakarrik erdian, ze batzutan ikuste irakiten hemen iskinan, eta beste aldamenekoa ez. Denak irakiten badu, hobe, ze hor somortxoak ingo dira. Eta horiek aldan moduan hilin behar ditu. Orduan, bai, berrerabili bai eta jan bai, baina ondo berotuta eta hori. Eta gauza batzuk ezin die berotu. Niko gauza batzuk, alde batetik testura galtzen dute. Honetako, gauza itxarrena, tortilla patata bat eskatzen zu taberna baten, berotuko zut mikroin labian? Mesedez. Ja, asko batzutan jalde horra. Mesedez, Ba, eta kontutan izan mikroin labia barrutik erditik kanporantza berotzen duela. Orduan, arrautza egoziak usai txarra botatzen dute, berotu eskero, nik egia esan arrautza egoziak beroa jaten dituen txikitan tomatearekin. Etxean gure ama egiten zuen errezeta hori hartu, egozi eta ero tomate saltzan zerbitzatzen zituen. Hoiek, berotzen baituzu berriro, usai holan, gorringoak botatzen duen usai eskasa dauka. Arraia behi, sobratuz bazaigu eta berotzen badu ere, usai ez da txarra jartzen, baina usai ez oso, oso atsegina botatzen du, ez? Eta orduan, badaude gauza batzuk, garrantzitsuena dela ondo berotzea,
eta batez ere hor, sobera, inzaizkion somorroak. Eta guk hau induen gizakutua, naiz eta beroa egon, utzi pixkat epeltzen, eta oskailura segituan. Mesedez, ez utzi, sukaldean induzio gainean, urrengo unen arte. Ez, ostu. Bueno, eta hementxe, kaneloia, hau lehengunean aipatu gauen burrituekin eta, bete, hori izaten da katza, ez? Bete nahi dugula, eta, bueno, kaneloiak igual ez die itxiko, baina behintzat, ondo beteta jo. Hori da, egonkor mantenduko diolaxe. Vale. Orden, asma, hau bete, gero bexamela gainetik. Hori da, bexamela gainetik. Gazta. Eta listo, eta labera, bueno, gratinatzen tardatzen dagoena. Bai, hori temperaturan arabera, 200-220 gradu, azkenian dana kozinatuta dago, hemen bakarri nahi duguna irekin aldi bat ematea, eta gainetik gainerretzea, orduan 10-15 minutu, hor jun begiratzen, da listo. Hori da. Beraz... Dastatzeko torriko orduan? Zer esaten duzu, Patri? Bai, ez? Vale. Listo. Esto segura itxekia, Seguro segitxuan, Ostirala da, Patri. Amantala garbitzera bota eta etxea juteko gara. Bale, segitxuan gatuz. Bitegi erronka bat daukat zuri jartzeko. Esan. Saiatu bar gara, aste betean, bai? Egitera, 10 errezeta non ez garen erreko. Osa, entzaladak eta gazpatxuko izen beto dio, ez aste osoan zerbait non izatea hori, gure ahora holan 100 piku gorra dutan ezer sartzen ez dugun errezeta. Nola egin dezakegu hori? Nik dekonstrukzioa eskainiko zut hemen, gero argazkirako jarriko dotori hau. Doana erogarruzu. Sardeskatxo bat hori hartzeko. Hone, entzutu da zuzarata? Bai, hau da. Info. Hori da. Bueno, hemen txe. Saia goxua, Bai, benetan. Bueno, bi atala ditut azkenean. Bat dekonstruzioa daukagu hortik. Berez, hemen txe gure basurda eta oiasko kaneloiak. Eta basurderik ez badaukazu etxan, oiaskoarekin ere, berdin indazakezu, errezeta hau bakarrik, Hori da, soberakinak aprobetxatuz. Hori da, indio jarra gixatu anin duzula, o edozin gixatu hartu, mamurtu, engen itunean kaneloiak hemen esan Txerri masailo batzuk. Edo zer. Perre txikuak, kaneloekin da lasainakin gero pasta da gaztakin dana ondo doia. Hau, goiaran gomendioak balio dute baita honekin, Eman genituenak, nola janda. Ez da urbildu bier, daulan, eta putza-putxo bat. Niri atzaben, bero. Bai? Ez da geratzen zabizta. Ez, benetan. Benetan? Izkina harrapatu. Igual izkina harrapatu. Izkina bero dago. Suerte txaroki oso, bueno. Legun esan gandu, agurasok erakutzi ziduten izkinatik jan behar da, patikan bastarretik. Hone jateko itxoingo baputxo bat. Eta jango itxuzu, bestela nik emotazut nire taper bat, da hau, bixargoia hotza huiko zu, bixar jateko. Bixartian, ondo pasago asteburua, eta astelenean gogoratu bueltan izatea, astelen gozoekin gatoz txorienen, beraz, espero zaituztegu ez? Noski, hemen izango gara, eta esan dagoa, ondo pasa, astelen arte. Agur!